Jatearen arira, beste gertaera bat hartu zuen gogoan. Nola behin, Euskal Herriko ontzi batek irratia ondatuta zeukala eta laguntza eskatu ziren. Zodiakarekin urreratu zitzaizkienean, jatera gambidatu zituzten eskerronaz. Txerriankak, jangenituen eta tripotzak, hilak pisteko modukoa zegoen. Nunbait, horrengo gozoa zen arrantzaileaiek prestatutako jana, esen desiratzen egoten ziren ontziark noiz egin larritasunen bat. Noiz sartuko berriz ere estolgueneko portura, zerrianka zora garriaiek dastatzeko. Angusek, ondo gogoan zituen, hogei urte lehenago, rokalen zebiltzan ontzien izenak, errenkadan esan zizkigun. Oso urte honak izan ziren haiek bizi-biziak. Ematen zuen, gizona ezela egon goza hertan txakurra paseatzen. Etzean, egon zela paper zaharrei begira. Gurekin, izan beharreko elkarrizketa hobeto lantzeko. Preso hartzen genituen bakoitzean, denak etortzen ziren esaten ezutela ezerregin, ezirela konturatu Eskoziako uretan zebiltzala. Gizon honak ziren euskaldunak, Sasoi batean, hogeitza lupa eta gehiago ere egoten ziren lotuta estonueieko portuan. Sekula ere esen egon lizkarrik aiekin. Tabernetan giro hona sortzen zuten. Igelesak zetosenean bai, orduan sekulako borrokak izaten ziren.